Kaixo, arratsaldeon eta ongietorri denoi gaurko hitzaldira. Gaurkoan, irudian ikusi dezakezuen bezala, zertarako balio dute Siri edo Alexa bezalako asistenteak. Txarlarekin hasi aurretik komentatu behar dizuet, beti bezala dudaren bat edo baldin bakazute, komentariotan idatzi eta txarla egiten dugun tarten batean begiratzen joango naizea norbaitek dudaren bat edo planteatu duen, eta bestela txarlaren bukaeran ikusiko ditugu edo bentzete saiatuko gara komentaretan utzitako duda horiek argitzen, bale? Beraz, hitzaldiarekin hasiko gara. Bai Siri eta Alexa badia, horrego esplikatu dut, aparatu baten izena esan dezakegu diela, baina ez da hori zehazki. Kasu honetan, Amazon eta Appleren bozgorailu adimenduak erabiltzen dituzten ahots laguntzaileak dira, bale? Kasu honetan, Amazonek hardware edo aparatu bat sortu du eta Applek beste bat. Eta bakoitzak ahots laguntzaile bat edo sistema eragile bat dauka, eta inteligentzia artifiziala bat izango litz bezala, bakoitzak bere izena dauka. Amazonen kasuan Alexa deitzen da, Appleren kasuan Siri deitzen da sistema honen izena. Eta entzule horiek adimen artifizialeko programak dira, bale? Gailuen eta gure ahotsaren arteko interpreteak egiten dituztenak. Hau da, gailuak eta gure artean, guk fizikoki botoi bat sakatu gabe, zeozer egiteko aukera izateko, sistema batek bitartekari moduan egin behar du. Eta sistema hori da adimen artifizialeko programa hori. Lehen esan dudan bezala, Alexa edo Siri izena daukatenak. Segun Amazonekoa edo Applekoa den, bakoitzak bere sistemarekin. Appleko sistemaren kasuan Siri dauka izena, lehen esan dizuen bezala. Eta, Appleko produktu gehienak bezala, bakarrik bere sistemako produktuekin da nolait kompatiblea, bale? Hau da, iOS-ekin bakarrik erabili daiteke. Ezin da Android mugikor batekin erabili. Edo iOS sistema duen mobil batekin edo tablet batekin erabili beharko genuke kasu honetan Siri sistema hau. Ez dago beste aukerarik kasu honetan. Gero, bozgorailu adimenduak, HasierAPod dauka izenak, HomePod dauka izenak Googleen aparatuenek, bale? Gero, bai Applekoan eta bai Amazoneko aparatuetan, bietan, modelo ezberdinak daude, bale? Urtetan zehar, modeloak berritu egin dituzte, funtzio berri batzuekin, eta horretaz gain, baten eta bestatzen artean, aukera gehiago edo gutxiago dauzkate, bale? Gaur egun adibidez, Applek HomePod mini eta beste HomePod bat daukau da, momentu berean aparatu ezberdinak saltzen ditu, aukera ezberdinekin. Oso antzekoak dira, baina ez dira guztiz berdinak. Bale? Eta kasu honetan Siri edo HomePod hau, Appleko produktu hau, Appleko produktu guztiekin da bateragarria, bale? Baina hori erabilira izateko, gogoratu beharra daukagu, bai edo bai, Appleko sistema erabili behar dela. Ezinezkoa da, HomePod hau Android sistema batekin erabilia izatea, bale? Appleko produktuak baldin bauzkazue, badakizue, enpresa honen erabakiak beti izaten direla, beraien sistemak bakarrik bere enpresa horretako produktuekin erabilia izateko sortzen dituztela.
normalean ez dituzte inoiz beste sistema ezberdinekin edo beste fabrikatzaile batzuen sistemekin bateragarri egiten, bale? Bueno, kasu honetan, Alexa, Appleko produktuak ez bezala, Amazonek sortzen duen produktu hau, edozein sistema eragilerekin erabilgarria da, bale? Bai iOS-ekin, hau da iOS Appleko sistema da, eta bai Android sistemarekin, Googleko sistema eragilea, bale? Orduan, kasu honetan, edozein sistema ukita ere, erabili dezakegu. Gero, bozgarailu adimendua, kasu honetan, aparatuari, hau aparatuak fisikoki daukan izena, Amazon Echo da, bale? Alexa da, inteligentzia artifizialaren sistema horren izena, bale? Baina fisikoki hardwarearen edo aparatu fisikoaren izena, kasu honetan, Amazon Echo da. Appleko produktuaren kasuan, lehen aipatu dugun bezala, HomePod izena dauka, bale? Baina, bueno, horre hemen ere Amazoneko produktuarekin gertatzen den ere, variantez berdinak daude, bertsio berriegoak, zaharragoak, eta aukera gehiagorekin, gutxigorekin, eta Amazon Echo Mini edo, bueno, izena pixkat aldatzen da, baina orokorrean izena mantendu egiten du. Vale? Eta, bueno, Alexak daukan gauz honenetariko bada, domotikoki aukera asko eskaintzen dituela. Vale? Bai Appleko sistemarekin eta bai Androideko sistemarekin bateragarria denez, aukera gehiago eskaintzen ditu zentzu horretan. Bueno, nola erabiltzen dira produktu hauek? Bakoitzak bere sistema dauka, bale? Baina biak oso antzekoak dira beraien artean. Appleko erabiltzen bale dugu, lehenengo nolabait pertsona batekin hizketan egongo bagina bezala egin behar dugu. Hau da, lehenengo bere izena esango dugu, Appleko produktuaren kasuan Siri, bale? Eta Amazoneko produktuaren kasuan Alexarekin hasiko gara, bale? Ondoren, agindua, bale? Hemen aginduaren kartoan ikusten zuen bezala, bueno, 4 aukera jarri ditugu, baina gehiago ere izan daitezke. Kasu honetan, denboraren aurreikuspena, itxi pertsianak, antxoni deitu eta jarri musika aukerak idatzi ditugu hemen, bale? Baina gehiago ere izan daitezke. Denboraren aurreikuspen hori zehazten deke, hori sukaldatzen ari garela, esan dezakegu Alexa, kronometroa 5 minutu. Orduan, nolabait berak 5 minutuko kronometroa jartzen du eta bukatutakoan alarma antzeko bat egingo luke, bale? Gero, itxi pertsiana, domotikaren munduan ja sartiko ginateke, ondoren aipatuko duguna. Gero, antxoni deitu, gauza bera, hartuko luke eta telefonoarekin konektatuta, esan diogun pertsonari deituko dioke. Gero, jarri musika, gauza bera. Alexa, jarri zazu talde honen ez dakize abestie. Berak interneten bilatuko luke eta musika hori martxan bozgaraioan jarriko luke, bale? Eta gero, bukatzeko, agindu motaren arabera, emaitz hori emango luke, bale? Ekintza gozatuko du, lotutako gailura pasatuko du agindua, bale? Orduan, aginduaren arabera, emaitza hori desberdina izango da. Hau da, azkenen bai Alexa eta bai Siri makina batzuk dira, eta agindu batzuk eman behar dizkiogu. Eta beraiek agindua ulertu ondoren, agindurin martxan jartzen du, bale? Denbora aurreikuspenaren kasuan, hori kronometroa martxan jartzen du. Pertsianaren kasuan, hori pertsianak itxiko lituzke. Antxonei deitzeko kasu horretan, deia egingo luke. Eta musika jartzeko kasu horretan, hori musika bilatu eta martxan jarriko luke bozgora gailuan. Azkenean, nolabait, bai Alexa bai Siri, ordenagailu bat dira, makina bat dira, baina adimen artifizialaren gaitasun hori dauka, eta gurekin botoi fisiko eta zaparte, ahotsaren bitartez komunikatzeko aukera ematen eskaintzen diguna.
Vale? Orain arte, edo duela urte gutxira arte, hau etzen oso ohizkoan, gaur egun, geroz eta ezagunagoak dira sistema hauek, eta merkatuan, Amazoneko eta Appleko produktuetaz gain ere, badaude beste batzuk, oso antzekoak diranak, beste izen batzuekin, baina oraingoan komentatuko ez ditugunak, vale? Eta gero, aparatu hauekin, funtzionatu dezaken gama askoz zabalagoa da duela urte batzuk baino, vale? Eta hori komentatuta domotikako gauzak aipatzen hasiko gara, vale? Domotika, ez daki ez baldin bakazue, da nolabait etxeko aparatuak edo gauzak nolabait automatizatzea bai mugikorren bitartez edo horrelako sistemen bitartez. Vale? Orduan, kasu honetan, bai Alexa eta bai Sirik edo HomePod, Appleko HomePod eta Amazoneko Echo, uste ditzen zala, ezta? Nola, hori da, Amazon Echo, nolabait etxearen ordenagailu zentrala bezala funtzionatuko luke, vale? Eta etxeko tresnak aparatunetara binkulatu edo sinkronizatuko genituzke, eta gure mobila edo ahotsaren bitartez kontrolatuko genituzke aparatu hauek, vale? Oda, guk aparatuari agindu emango genioke eta aparatuak era berean beste tresnei agindu emango lioke betetzeko. Vale? Adibidez, hori lehen esan dugun bezala, pertsonak igo da geisteko, kalefazioa pizteko, telebista martxan jartzeko, argien kolore aldatzeko, argiaren potentzia nolabait argi gehiago edo gutxiago emateko, horrela tresna askorekin, vale? Orduan guzti honi, etxeko tresna hauen automatizazio honi, domotika ditzen zaio, vale? Orduan, bozgoragailuan dala hori Amazoneko edo Appleko HomePod aparatu hauek fisikoki, vale, hardware hori, hasteko bozgoragailu bat da, vale? Eta beraien barnean bozgoragailu horretaz aparte, mikrotxiki bat izango du, gure ahotsa entzun ahal izateko eta entzuten duena prozesatu ahal izateko. Entzun duen hori prozesatu ahal izateko, nolabait, esan ezagun, ordenagailu txiki bat daukala bertan, guk esatun duguna ulertu ahal izateko, prozesatu ahal izateko, eta ulertu ondoren, nolabait, agindoiek eman ahal izateko, informazioa interneten bilatu ahal izateko, eta guzti hori. Vale? Bi hauen kasuan, bai edo bai, wifi bat behar izango genuke, eta funtzio gehienak martxan jarri ahal izateko ere interneta behar da, vale? Orain arte aipatu ez dugun gauzari. Orduan, zer egin dezakegu tresna hauekin musika jarri, albistak irakurtzea, denbora kontsultatu, informazioa lortu, vale? Hau da, normalean ordenagailuan edo mobilan egiten duguna, teklatu fisikoan idatzita, ahotsaren bitartez egingo nuke. Adibidez, lehen esan dudun bezala, Alexa jarrizazu abesti hau, edo ze guraldi egingo du gaur Gasteizen. Guk galdera egiten diogu, berak guk esandako ulertzen du, ulertuta gero erabakia edo agindua ematen du, informazioa interneten bilatu behar du, informazioa interneten bilatzen du, eta ondoren guri esango leguke bozgoragailu horren bitartez. Adibidez, beste domotizazio aukeren artean argia izaten da gehien erabiltzen den sistema. Bai argiarekin eta bai beste sistema batzuekin aukera ezberdinak dauzkagu. Baina lehen esan dizuan bezala, bai edo bai, wifi bat beharko dugu etxean zehar, aparatu horiek nolabait beraien artean konektatuta egon ahal izateko. Orduan, Alexaren bitartez edo Siriren bitartez, egin dezakeguna hori argia piztu, argia itzali, argiaren potentzia hori nolabait kontrolatu, egin duten kontsumoa ere kontsultatu dezakegu,
Vale? Baina hori dauzkagun aparatuen arabera, ba, funtzio gehiago gutxiago edo izango ditugu. Hemen aukera ere ezberdinak dauzkagu. Hau da, bombilla normalekin automatikoki ez dira wifi batera konektatzen, beraz, kasu horietan, beste sistema batzuk instalatu behar izango ditugu, eta mobilak edo HomePod eta Amazon Echo kontrolatzen dutena izango litzateke instalatutako gauzoiek, bale? Bombilla berrigoak baldin bauzkagu wifi batera konektatzeko aukera ematen dizkigunak, kasu horretan bai, ez dago ezer instalatu beharrik, eta zuzenean Alexak eta Sirik beraiek kontrolatu dezakete aparatoiek beste ezer instalatu gabe. Vale? Beste aukera bat ere da, argia itzali eta pizteko dauzkagun interruptore fisikoak, kasu horietan ere, interruptore normalak ez daukate wifi batera konektatzeko aukera, baina badaude interruptore batzuk, nolabait wifi baten sistemaren bitartez ere funtzionatu dezaketenak, eta hauen kasuan ere, Alexak eta Sirik ere kontrolatu dezakete sistema hauek, bale? Beraz, kasu horietan, adibidez, bombillak ez badauka sistemari, interruptoreak baldin badauka, azkenean efektu bera lortuko genuke gauza batzuterako, bale? Orduan, hemen segun eta zein tresna dauzkagun instalatuta, aukera gehiago edo gutxigo izango ditugu, eta hortara moldatu beharko gara, bale? Bombillen edo argiaren kasuan zer egin behar da, lehenengo egin beharra daukaguna da, bombilla edo tresna hauen aplikazioa mugikorrean instalatu. Beraien aplikazio horren bitartez, bere ezaugarriak konfiguratuko genituzke, bale? Bombillen kasuan adibidez, gaur egungo bombilla hauek normalean kolorezkoak izaten dira, bale? Eta kolorez berdinak eskaini ezakete, bale? Orduan, hauen aplikazioaren bitartez, argiaren kolorea konfiguratu daiteke adibidez, bale? Bueno, konfigurazio hau egin eta gero da, produktu bakoitzaren aplikazioa erabilita gero, ondoren, Alexa edo Siriren aplikazioaren bitartez, konfiguratuko gintuzke, nolabait, ahots komandoak ez, bale? Baina, gauz ezberdinak. Adibidez, gertatu daiteke, gela batean, edo sukaldean, edo etxek edotzen espazioetan, bombilla bat baino gehiago izatea, bale? Oso normala da kasu hori. Sistema hauek eskaintzen dutena da, adibidez, multzoak egitea. Eta, sortu, gela baten barruan, adibidez, multzo bat baino gehiago egin daitezke, eta, nolabait tresna hauek erabiltzerakoan, agindua ematen duguk Alexari ematen dugun agindua desberdina izaten da. Adibidez, Alexa, egon gelako argiak piztu. Kasu horretan zer egingo luke? Nolabait argi guztiak piztu. Baina, izan daiteke, kasu berezigo bat, eta, adibidez, Alexa, telebistako argiak piztu. Hori, adibidez, ingurumeneko jartzen diren LED argi hauek, adibidez, bakarrik zati horiek bakarrik piztuko lituzke, bale? Gauza horiek Alexaren aplikazioan edo Siriren aplikazioan zehaztuko genituzke, argi multzoak, zein izen ematen dizkiogun talde hauei, eta bale? Baina, ez gara gauza hauetan asko sartuko, ez dugu asko sakonduko, ze azkenan aukera asko daude eta dauzkagun elementuaren arabera, aukera hauek aldatu egiten dira. Entxufeak, gaio hauei esker, hauek gauza hauek egin daitezke, bale? Erabiliako orduak kontrolatu edo konfiguratu, adibidez ordu zehatz batetik beste ordu zehatz batera, nolabait entxufea erabilia izatea, eta orduietaz kanpo ez luke funtzionatuko, bale? Aktibatu etxetresna elektrikoak, bale? Mikroondasa, garbigailoa, bale? Edozen telebista
horrelako gauzak, bale? Kontsultatu aparatu bakoitzaren benetako kontsuma, bale? Ba, bueno, argiekin gertatzen den bezala, kasu honetan ere kontsuma ere kontsultatu dezakegu. Eta ba, Alexa eta Siri ere erailtezke ba, hori telebista pizteko, bale? Lehen esan duzen, ba, Alexa, piztu telebista, eta lehen esan duzela multzoak edo egin daitezke konfigurazioan, ba, konfigurazio horretan edo egiten dugun multzo horretan egitz, esan daike, ba, piztu telebista esaten dugunean, ba, telebista piztu, inguruko argi horiek piztu ere, beste edo zerreren martxan jarri, bale? Hau da, agindu ezberdinak jarri daitezke, agindu zehatz baterako. Vale? Hau da, guk ematen dugun agin bakar baterako, funtzio ezberdinak programatu daitezke, bat baino gehiago. Eta, ba, entxufeen kasuan, ba, oso argien antzera, vale? Izango litzateke kasua. Hemen ere, segun eta ze instalazio daukagun, eta segun ze tresna erabiltzen ditugun, ba, aukera ezberdinak izango dira, aplikazio propioak izango dituzte gauz batzuk konfiguratzeko, eta gero konfigurazio horren ondoren, Alexa eta Sirien aplikazioan bertan, ba, gauza gehiago konfiguratuko genituzke. Vale? Bueno, domotikarekin jarraitu. Bala, instalazioa behar duten eta aukera hauek ematen dituzte. Vale? Hautsarekin edo gure smartphoneen bidez pertsianak ireki eta itxi. Ateak iriki eta itxi. Vale, ateak esatun dugunean kasu honetan ez dira komuneko edo sukaldeko ateak. Ateak esaten dugunean izaten dira ba, kaleko garajeko ateak edo horrelako gauzak, vale? Eta pertsianak, ba, gauza bera. Siri, igo jetxi pertsianak, Siri, itxi garajeko atea. Horrelako gauzak, etxean normalean, sukaldeko edo gelako ateak normalak ezaten era eskuz irikitzen ditugunak eta ez dira automatikoak izaten, bale? Ate automatikoak baldin bauzkagu, ba, segurasko aukera hau ere izango genuke programatu izateko. Baina orokorrean, etxean ez dut uste jende askok ate automatikorik izango dunik, bari, komunera, sukaldera, egon gelan, logelara sartzeko. Bai? Gauza gehiago domotikaren munduan, kamerak, eta kasu honetan, ba, hori, domotika bai, baina segurtasunarekin oso lotua, bale? Ba hori, hau ze kasutan erabiltzen da, ba, normalean txalet baten edo horrelako etxe baten bizi garenean, ba, kamera jartzen dira, ba, etxean ez gaudenean kontrolatu ahal izateko, bale? Eta etxean bertan ere gaudenean, ba, lehiora atera gabe, kamerak izan ezkero, ba, pixkat kanpoaldean edo kamerak begiratzen dutena kontrolatu dezakegu, guk fizikoki mugitu gabe ibili gabe. Vale? Kasu honetan, bonbilekin eta gertatzen den moduan, ba, bueno, merkatuan aukera eusko dauzkagu domotikaren munduan, eta ba, aukera gehiago edo gutxi gorekin dauzkagu, kamerak kalitate hobea eta gutxi gorekin, zooma edazun gabe, gauen argiri gabe ikus dezaketenak eta argia behar dutenak. Ba, bueno, hemen domotikan eta teknologia mundun gertatzen den bezala aukera asko daude. Bale, eta bakoitzak bere aukera bereziak izango ditu, baina orokorrean beste guztia ikusi egun bezala, bai argiekin, bai intxufekin, bai motorrak dauzkan gauzekin, kamerekin ere berdin, bale, normalean bere aplikazio izango dute, bere konfigurazio berezia ba, egin beharko dugu, beraien aplikazio propioan, eta hori egin eta gero, berriro Siri edo Alexako aplikazioan, ba, sinkronizatu eta guk nahi ditugun aginduak programatuko ditugu, ba, aparatoekin konektatzen direnean. Bai? Bueno, beste komando berezi batzuk, ba, bueno, irratia entzuteko, audioliburuak entzuteko, bueno, hemen pulsit trivialare jartzen du, gaur egun aukera asko daude, azkenean aparatuek mugikor bat izango balitz bezala dira, baina fisikoki
eskuak eta pantaila bat erabili ordez, bi aparatua eta pertsona artean komunikatzeko, kasu honetan bakarrik ahotsa erabiliko genuke eta fisikoki ez dugu ez botoiek zapaldu behar, ez ezer, bale? Baina hori bai, lehen esan dizun bezala, interneta behar da bai edo bai funtzioetarako. Eta etxeko tresnak kontrolatzeko ere, bueno, hemen kasuaren arabera, baina wifia bai, bale? Hau da, gure etxean zehar, tresna horiek funtzionatu alizateko, wifi bat behar dute, bale? Hau da, Siri eta Alexa aparatuetara konektatuta egon behar dira kontrolatu alizateko. Gaur egun ez dago fisikoki kable baten bitartez konektatuta egon behar, baina bai wifi baten bitartez, beraz, gure etxeko wifi sare hori, ondo kontrolatuta izan beharko genuke, bale? Hau da, seinalea nahiko txukuna izateak komeni da, gero arazoak ez izateko, bale? Baina zentzuzko gauza da. Bueno, labur bilduz, Siri eta Alexa adimen artifizialaren oinarritutako laguntzaileak dira, bale? Eta ahots komandoi erantzun diene. Ez daukago aukera fisikoki beraiekin nolabait komunikatzeko, bale? Badauzkate botoi batzuk, baina botoiek eskaintzen diguten aukerak oso urriak dira eta gauz zehatz batzutarako bakarrik erabiliko ditugu. Beste kasu gehienetan edo eskaintzen diguten aukera hoien artean 180ko aukera hoiek bai edo bai ahots bidez egingo ditugu, ez fisikoki botoi hoien bitartez, bale? Hortarako daude pentsatuta ahots bitartez tresna eta pertsona artean komunikatzeko eta ez fisikoki mugikorra, teklatu bat edo erabilia izateko, bale? Baina hori bai, mobila edo tablet bat erabili behar izango dugu tresnak konfiguratu alizateko. Behin konfiguratuta, ez daukagu fisikoki mugikorra edo tableta eskuan izan behar tresna hau erabiltzeko. Bakarrik ahotsaren bitartez, aginduak emango ditugu eta tresnak agindu horiek bete egingo ditugu. Eta, bueno, beste gailu batzuekin batera, edozein etxe adimendun bihurtzeko aukera ematen dugu. Duela urte asko, ez geneukan horrelako tresnik eta domotika etxe batean domotika sartu alizateko, tresna berezi asko instalatu behar ziren, gaur egun tresna berezi asko ez dira behar, bale? Bai bonbilak edo horietako aparaturen bat instalatu behar daukagu, baina orokorrean duela urte asko, baino sistema berezi gutxigo behar ditugu, bale? Funtzionatu izateko. Jende asko etxean badauzka bonbila berezi hauek eta ez dute zer gehiago behar erabilizateko. Entxufen kasuan edo pertsiana jisteko, kasu horietan bai edo bai sistema horiek instalatu behar dira, baina orokorrean gauzak asko erreztu dira domotikarako mundu horretan, bale? Eta aukerak handitu itzazkegu app-ak instalatuz, bale? Instalatuta dauzkagun produktu horien app-ak erabiltzen baldin baitugu, aukerak handitu egingo dira, bale? Ze Alexa eta Sirik eskaintzen horien aplikazioak konfiguratzeko eskaintzen dituzten aukerak urriak dira, bale? Aukera horiek normalean pentsatuta daude gure aginduak programatu alizateko, baina ez produktua bera kontrolatu alizateko bere uneko unean. Beraz, uneko hori, etekin hori atera alizateko produktu bakoitzari, beraien aplikazio berezia edo konkretu propioiek instalatu eta erabili behar izango ditugu, bale? Bueno, mila esker gaurkoan hitzaldia entzuten hemen bilizareten hoi. Dudaren bat baldin bakazute, orain da aukera, bale? Komentarioetan idatzi zazue mesedez, eta erantzuten saiatuko naiz.
dudaren bat daukazute, ez ikusten komentariorik. Bueno, dudarik ez bakazute hemen utziko dugu gaurkoan, eta kazetaguneko hitzaldiak entzuten eta ikustera animatzen zaituztet. Hurrengo hitzaldia ostegunetan daukazue, hitzaldi hau bera, baina erderaz izango dezute eskuragarri, bale? Agenduan ere hitzaldiak izango ditugu, baina, badakizue, hilabete, pixkat gaiak aldatzen saiatzen gara, eta ea hurrengo gaiak interesgarriak iruditzen zaizkizuen, eta komentariotan ere utzi zakezu zuen iritzia, hitzaldiei buruz, gai berriak jorratzeko ere aukerare ematen dizugu, beraz, bertan idatzi zazue adibidez, beste gai bereziren baten hitzaldiren bat edo nahi baldin bazute, eta agian hurrengo hitzaldi batean zuek proposatutako gai hori landuko genuke, bale? Baina, ez bakazute beste dudarik, mila esker edorta hemen gaurkoan egoteagatik, eta hurrengora arte, bale? Mila esker, eta atxalde hona izan. Agur.